Aitaren eta semearen eta Espiritu Santuaren izenean, Amen. jauna zuekin, Eta zure espirituarekin. senideok, aitor ditzagun humiltasunez gure pekatuak, misterio santuak behar bezala ospatu ahal izateko. Erruki jauna. Dakigula jainko guzti zaltsua eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Amen. Aintza zeruetan jangoikoari, eta pakean gurean arengo gozorei. Aina handi eta ere zaitugulako, gorazu, bere inkatu dazu, gorespen zuri, auspez agur, eskerrak zuri. Jainko jauna, zeruko errege, jangoiko aita guzti alduna. Jauna seme bakar Jesu Kristo. Jainko jauna, jainkoaren bildots, aitaren seme. Zuk entzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Zuk entzen dezu munduko pekatua, entzun gure deia. Aitaren eskuinaldean jarririk zabiozu, erruki jauna. Zu bakarrik santua, zu bakarrik jauna, zu bakarrik goikoa Jesu Kristo, Espiritu Santuarekin, jainko aitaren argitan. Amen. Egin dezagun otoitz. Jainko jauna, zuk gaituzu salbatzen, eta zure seme alabatzat hartzen. Ikus begionez, hain maite dituzun zure seme alabak, eta Kristorengan sinisten degunoi, emaiguzu egiazko askatasuna, eta betiko bizia. Zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitarte zurekin eta Espiritu Santuarekin, jainko eta errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Ezekiel profetaren liburutik. Honela dio jaunak, Adaren seme, zu Israel etxeko begirale ipini zaitut. Nire agoko hitzak entzuten dituzunean, oihu egingo diezu nire izenean. Nik gaiztoari esaten badio, gaizkile heriotzara galdua zaude, eta zu hitz egiten ez baduzu, ura jakinaren gainean egon dadin, eta bere jokabide okerra alda dezan, gaiztua bere erruz hilko da, baina haren odolaren kontua zuri eskatuko zaizu. Baina zu jakinaren gainean jartzen baduzu gaiztua, bere jokabide okerra alda dezan, eta harek aldatzen ez badu bere jokabide okerra, ura bere erruz hilko da, zuk ordea salbatu izango duzu zure bizia. Jaunak esana. Eskerrak zuri jodu. Jauna dut hartzai, San Pablo apostoluak erromatarrei, zenideok, ez eukizorrik inorekin, elkar maite izatekoa besterik. Maite duenak bete du legea, izan ere harako
ez ezkontzarik nahasi, ez inorki, ez lapurtu, ez grinaz irrikatu, eta beste edozein agindu hitz hontan biltzen da. Maita lagunurkoa zeure burua bezala. Lagunurkoa maite duenak ez dio gaitzik egiten. Maitatzea da beraz lege osoa betetzea. Jaunak esana. Eskerra zuri jauna. Aleluia. Aleluia. Eta hori eman zigun adiskiditzearen hitza. Aleluia, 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 aleluia. Jauna zuekin. Eta zure espirituarekin. Jesu Kristoren evangelioa San Mateoren liburutik. Aitza zuri jauna. Aldi hartan Jesuseko dela esan zien bere ikasle. Zure anaiak utzi egiten badizu, joan eta aitorerazi ezaiozu, zuen bion artean bakarka. Entzuten badizu, irabazi duzu zure anaia. Entzuten ez badizu, aritzazu zeurekin, beste bat edo bi. Bi edo hiru testiguaren hitzak, erabaki lezan gauza. Eta hiri entzuten ez badire, esan elkarteari. Eta elkarteari ere entzuten ez badire, arrotz edo zergarari bezala izan bedi zuretzat. Benetan diozue, zuen lurrean lotua zeroetan ere lotua izango da, eta zuen lurrean askatua zeroetan ere askatua. Benetan diozue gau ere, zuetako bi elkar hartzen badute lur hontan zerbait eskatzeko, emango die zeruetan dagoen ere aitak. Izan ez, bi edo hiru lagun, nire izenean diturik dauden bazarrean, anagoni haien erdian. Jaunak esana. Eskerra zuri jauna. Eta evangelioan entzun dugu bezala, bi edo hiru, gaurkoan 22 lagun elkartu gara hemen, apezak eta zuen artean denetara 22 lagun, Jesusen izenean. Eta beraz, 23 gaude Jesus ere gurekin dago hemen. Eta gaurkoan gure aurreneko meza, hemengo parroko nombramentu berriarekin. Eta alde batetik, Jesus Mari Sotil aspalditik ezagutze zuena, nork ez du ezagutzen, gure zonaldean Jesus Mari Sotil, esan genezake Euskal Herriko apez famatuenetako bat dela, bestetik Santi Garisoain, akaso ez dezue horren beste, ez da horren famatua, momentuz gaztea dare eta oen igane akaso famatua bilaketuko da, baina Santi Garisoain, ja lehengo urten ere, oindala urte bete, hasi zen gurekin, hirurok elkarrekin lan egiten dugu ekipoan. Eta ni Inaxio Azkoaga, somos los tres, digamos, párrocos, se llama insolidum en latín, es decir, que los tres somos igual de párrocos, ahora ya teníamos un montón de pueblos, estamos ya por encima de 40 pueblos en este momento, párrocos insolidum los tres, y yo soy el moderador, pero no es que sea más el moderador, somos como primus inter pares, somos los tres igual de párrocos de Arrarás, de Igoa, le llaman Igoa Izarotz, he visto en el nombramiento que nos han mandado, de Garzaron, de Arbiti y de Oroquieta. Ahora de estos pueblos, por un lado está esta institución de párrocos insolidum, que somos los tres párrocos, como os decía, y por eso pues, unos días vendrá uno, otros días vendrá otro, y luego tenemos otra realidad que está en nuestra diócesis de Pamplona, un poco, sobre todo, viendo la situación nueva. Hay que tratar en cada situación de la historia de adecuar la estructura, digamos, de la Iglesia para que sea lo más eficaz y cercana posible a la gente. Habéis conocido aquí cantidad de sacerdotes en la zona. Yo cuando llegué de diácono, que
vivía también en Leitza y ayudaba también en Lecumberri, de diácono, todavía vivía Juan Bautista de aquí. Yo me acuerdo de las reuniones, solía venir, luego que no le encontraban, estuvimos, me acuerdo, yo vine en aquella época con Juan Bautista Irazoki, que estaba párroco de Leitza, a buscar en el monte y estuvimos ahí hasta que apareció, etc. Por eso quiero decir que se han conocido tantos cambios. Y por otro lado, don Juan, que ha estado todos estos años aquí, hoy no ha podido venir al final, pero de una manera también espiritual y seguramente virtual nos verá y está con nosotros aquí. Y desde aquí le mandamos nuestro agradecimiento, nuestro homenaje por todos estos años que ha venido a todos estos pueblos a servir con tanta precisión. Yo me acuerdo cuando fue nuestro profesor, don Juan, en el seminario, nos daba Sagrada Escritura, y cuando cumplió 70 años, con 70 años, se jubilaban de profesor. Es decir, hace 20 años estamos hablando. Y era nuestro profesor, y ese día le llevamos una tarta y le canté un bertso. Le canté un bertso aquel día en clase y le decía: urte askoan bizi zaitezen zoriontsu eta pakean. Le decía, y ya 20 años de paz y de felicidad que lleva, y esperemos que todavía le queden muchos años más. Ahora don Juan ya en otra tranquilidad, ya en un descanso mayor, digamos, pero que Dios le dé fuerza y salud, y desde aquí sentimos su presencia y su cercanía y el agradecimiento de todos estos pueblos y también de nosotros, compañeros, a él. Y como os decía, en esta nueva situación, digamos, de por un lado falta de clero, por otro lado también, digamos, ya no hay la práctica que hubo en otro tiempo en nuestros pueblos, etc. La idea que hay en la diócesis es de crear unidades pastorales, en el sentido de que ya no entendemos solamente la parroquia como tal, solamente la parroquia de Erviti o solamente la parroquia de Benamendi, sino que entendemos que todos somos miembros del mismo grupo de creyentes. Estaríamos hablando de una unidad pastoral. La nuestra es una de las que tiene más distancia de la diócesis, porque estaríamos desde Arano y Goizueta hasta todos estos pueblos, incluidos está en Valle de Imotz, Valle de Basaburúa, luego también Leitza, Areso, Lecumberri, Larraun y Araitzi, Betelu. Sería toda la unidad pastoral en la que estamos los tres, digamos, como sacerdotes. Luego también estamos creando el consejo también de laicos para toda la unidad pastoral. Luego también viene algún otro sacerdote también a colaborar el fin de semana, a dar alguna misa, etc. Y alguno de nosotros vendrá. Seguiremos un poco el mismo ritmo que seguía don Juan, el primer domingo de mes aquí en Arrarás, el segundo en Oroquieta, el siguiente domingo haremos en Oroquieta, el tercero en Igoa, el cuarto en Garzaron y cuando toque quinto en Erviti. Seguiremos, pero en vez de hacer a las 12, haremos a las 12:30. Nos toca venir un poco igual dando una misa en Leitza, entonces 12:30 llegamos muy bien, sin ningún problema, pero pondremos de esta manera. Y sobre todo, lo importante es sentirnos, por un lado, sentir esa cercanía de la Iglesia. Tenemos que pensar que todo pueblo, todo cristiano pertenece a una parroquia o unidad parroquial y tiene un párroco, por lo menos, en este caso 3, aunque muy repartidos en cantidad de pueblos, pero todo cristiano tiene una referencia directa, digamos, con la Iglesia, y tenemos que sentirlo de esta manera, como seguidores de Jesús, que es nuestro verdadero pastor, nuestro verdadero maestro, y nos juntamos aquí, como decía este evangelio tan bonito, cuando 2 o 3, Jesús, si son 10.000, pues también, pero Jesús nos habla incluso grupos bien pequeños, 2 o 3, como os decía, aquí nos hemos juntado 22, en nombre de Jesús. Jesús está también en medio de nosotros. Que en los de su luz, Jesús y eskatuko diogu, eman dezaigula bere grazia, bere argia, elkarrekin modu hortan bere adiskide eta bere elizeko, bere hartaldeko partaide izan gaitezen. Sinisten dut
zeru lurren egilea. Sinisten dut haren seme bakar Jesu Kristo gure jauna, Espiritu Santuaren egitez, sortu eta Andre Maria Virginia gandik jaio zena, Pontzio Pilatoren menpean ekaldua, gurutzean hiltzatua, hila eta ubiratua izan zena, infernuetara jaitsi eta 3. egunean hilen artetik piztu zena, zeruetara igo eta jangoiko aital guztidunaren eskuinaldean jarririk dagoena, handik biziak eta hilek epaitzera etorriko dena. Sinisten dut Espiritu Santua, Eliza Santu Katolikoa, santuen elkartasuna, pekatuen barkamena, haragiaren piztuera eta betiko bizitza. Eta egin ditzagun ere gure eskariak. Aurreneko eskaria egingo dugu Don Juan apezetxearen alde. Jangoikoak eman dezaiola osasuna, eman dezaiola indarra, eman dezaiola pakea, eman dezaiola zoriona. Eska dezaiogun jaunari. Eta gure herri hauetako Kristo guztien alde. Gehiago parte hartzen dezuenok, gutxiago parte hartzen dutenak, baita ere akaso, kristau ez direnen alde, baina guztio bat eginik egun gaitezen. Eta denok eduki dezagula aukera, Jesus ezagutu berarekin pertsonalki topo egitekoa. Eska dezaiogun jaunari. Eta ona bihotzez egiten dizkizugun eskaria Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Ama. Maite Maria. batean Eliza osoaren oparia jangoikoari eskaintzerakoan. Jainko jauna pakearen eta egiazko maitasunaren iturria,
iguzue eskaintza honekin zure handitasuna gorez dezagula eta sakramentu hau harturik gogo leialez zurekin bat egin gaitezela Jesukristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna zuekin. Eta zure espirituarekin. Ora bihotza. Jauna nazkagu. Eskerrak jangoiko gure jaunari. Egokia eta zuzen. Egoki da bai eta zuzen onai eta beti zuri eskerrak ematea jauna, aita guztiz santu, jangoiko alguztirun beti ereko horri Jesukristo gure jaunaren bitartez. Berak gure artean jaioz, gizon emakume berri egin gaitu, gurutzean hilez, gure pekatuak ezeneztu ditu, hilen artetik piztuz, betiko bizia eman digu, eta zugana igoz, aita guztiz santu, zeruko ateak zabaldu dizkigu. Horregatik aingeru eta santuekin batean, beti eta beti abesten dizugu goratzarre hau. Kanta dezagun aingeruekin, zeruko kanta ederrena, santua, santu, santua zera, jangoiko gure jaun honena, zerutar horrak goresten dute, goresten zure ahalmena. Osana zuri zeru horietan, osana eta goralpena, dedikatua orain eta beti, goretan datorrena. Osana zuri zeru horietan, osana eta goralpena, dedikatua orain eta beti, goretan datorrena. Santu zerabai jauna, eta santutasun guztiaren iturri. Santu egizkizu bada ogi ardo hauek zure espiritua isuriz, Jesukristo gure jaunaren gorputz eta odol guretzat egin daitezen. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zijoala ogi hartu, eta eskerrak emanez aditu zuen eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartza zuen eta jan guztiok ontatik, hau nere gorputza data zuentzat emango dena. Afalondoan berdin karizaturik berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez. Hartza zue eta edan guztiok ontatik, hau nere odolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat pekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nere oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa. Semearen eriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez, aldarean zure zerbitzari onartu gaituzulako. Eta apalik eskatzen dizugu Kristoren gorputz odolak hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Ohan izan jauna mundu guztian zabaldurik dagoen zure eliza.
eramazu maitasun osora, Frantzisko gure aita santorekin, Frantzisko gure azteiarekin, eta gizon guztiekin batean. Gogoan izan jauna piziko itxarapenean joan dire gure semideak eta hildako guztiak aritzazu zeure aurpegiaren argitan. Errukitzak izkigu, arren, gu guztia betiko bizitza eritxe ezagun. Jangoikoaren Ama Maria doatzuarekin, bere senar Jose Santuarekin, apostolu, santuekin, San Pedro, parrokiotako zaindariarekin, eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin. Aikin batean gore zaitzagun, Jesukristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri aita jagoikoa guzti du horri, Espiritu Santuarekin batean, ospeta aintza guztiak, gizaldi eta gizaldi guztietan. Salbatzaileak aginduta erakutxiari jarraituz, bildur gabe esan dezagun. Gure aita zeruetan zerana, sartu izan berizure izena, etorri zure regnua, egin zure naia, zeruan bezala lurrean ebai guztu gaur, elburrotako ogia, barkatu gure zorrak, gure zorgunei, barkatzen diregu bezero, eta ez guretan diarean, baina atera gaitzazu gaitzetik. Atera gaitzazu jauna, gaitz guztietatik, emaiguzu pakea gure egunotan. Zure errukiari esker, pekatutik garbi bizi gaitezen, eta estualdietan sendo. Betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea, noiz etorriko den zai gaudela. Zorearezu erregeza, zorea oster, karen gara, okrainera beti. Jesu Kristo gure jauna, zuk esana da apostoluei pakea uzten dizuet, nere pakea ematen. Begira zure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei. Eta zure gogoak bezala, emaiozu elizari pakea, eman batasuna, errege bizi baizera gizaldi eta gizaldietan, Amen. jaunaren pakea beti zuekin. Eta zure espirituarekin. Eta eskurik eman gabe, baino keinu bat eginez, emaiozue pakea elkarri. Jangoikoaren bildotxa, zuk entzen dezu mundu bekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotxa, zuk entzen dezu mundu bekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotxa, zuk entzen dezu mundu bekatua, erruki jauna. Ona hemen jangoikoaren bildotxan, ona munduko pekatuak entzen duena, zoriontsuak jaunaren maira deituak. Jaunaren nahiziak zure etxean sartzeko, baina bat eta zertatuko.
Hor zaude Jesus. Egin dezagun otoitz. Jauna, zure fededunak hitzaren eta sakramentuaren janariaz hazten dituzu eta bizi berritzen. Emaiguzu zure seme maitearen doa jaundiez baliaturik, beti berarekin bat eginik bizitzea. Errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Lehen Sarmobekoan gauz bat gaizki esan dut, ez gaude 23 baizik. Hemen gaizki kontatu ditut, baina beti 23 elkartu gera gaurko meza santu honetan. Geho datorren igandean, lehen esan dedan bezala, orokietan emango dugu meza 12:30, Jainko lagun. Eta hemendik aurrera gu gaude zuen zerbitzura. Eta zer gauzetan behartzen bazerate, betire telefonoak eta preparatu beharko ginuke kartetxo batzuk, gure telefono zenbakiak eta bertan agertzen dira, eta jartzeko elizeko ataritan, eta zuek denak telefono aukita, zer gauze, inongo problemik gabe deitu edo gaur egungo gauza berrikin WhatsAppen bat bialdu, nahi zuena. Zen kasutan, zuen zerbitzura gaude hemendik aurrera. Jauna zuekin, Zure espirituarekin. berinka zaitzatela Jainko guztialdunak, aitak eta semeak eta Espiritu Santuak Amen. zoazte jaunaren bakean. Eskerrak Jainkoak. Eskerrik asko